emakumeen mundumartxa.euseko saladago atala. Hitzekaz jolasteko, apalabrados aplikazioa euskaraz. Kera deia. Kera deia. Buktegi webgunea. Literatura euskaraz. Etxetik etxera bertso saioak. Asierrek ondoren yoga saioak YouTubeen. Amets Arzalluz eta Ibrahima Balderen azkenengo artefaktua. Minan. Ni fula etniakoa naiz, eta gure hizkuntza pularra da, baina hitz egin ezake malinkez. Susuz ere moldatzen naiz. Ginean 25 hizkuntza hitz egiten dira. Frantsesa ere bai, 26. Liburu hunkigarria benetan. Amets Arzalluz eta Ibrahima Balderen azkenengo artefaktua. Minan. Susa argitaletxea. Kazetaritza, literatura eta ahozko tradizioaren bidegurutzean kokatzen da narrazio labur hau. Bihotzean zizte egiten du. Erabat hunkitu nau. Eta gomendatzen dizuet liburu zoragarri hau. Gure konfinamendua uskeria da Afrikako minaren aldean. Afrika!